Aurreko bideoan, Irulegiko eskuan ageridan testuaz, jardun genuen, interpretazio proposamen bat luzatu genuen, eta horren araberako esanaiaz aritu ginen, bere osotasunean hartuta. Gaurkoan berriz, xehetasun handiagoz, hitzak banan-bana hartu, eta Euskaltzaindiaren orotariko hiztegian aurkitzen ditugun parekoekin konparatuko ditugu. Lehenik eta behin gogora dezagun eskuan datorren testuak zer dioen. Zorionekun denekebe, ekiratere otxirtan, ezeakari eraugon. 10 hitz dira eta 10 hitz hauek azterketa egiteko 4 multzotan banatuko ditugu. Lehena, zorionekun. Bigarrena, denekebe. Hirugarrena, ekiratere otxirtan. Eta laugarrena, ezeakari eraugon. Lehen multzoak dio, zorion ekun. 3 hitz daude, zori, on, ekun. Zori, gero ikusiko dugu zergatik, heldutasuna adierazten du. On, ona, eta ekun da ukan aditzaren erronkariko aldaera. Beraz, zori, on, ekun, esan nahi du heldutasun ona izan. Eta hori, ez interpretazio arraro baten arabera, baizik eta hiztegian, orotariko hiztegian, datozen hitz berberak erabilita. Nun enkajatzen da orduan, Joakin Gorrotxategik bere garaian egin zuen interpretazioa. Zori, zorte bezala interpretatuta, ezta? Guk zori heldutasun bezala interpretatzen dugu. Eta hori dator lehenik eta behin errearen auzitik. Testuan daude 6 erre. 5 dira erabatekoak eta bat da beste erakoa. Esango genuke 5 erre normal daudela eta erre arraro bat. Orduan, erre arraroa besteak badakigu, hor daude ekiratere, eraugon, erre ere gure gora edo gara esaten dugunean bezalako erre baten aurrean gaudela. Eta bestea erre arraroa da zorik daukana. Orduan badakigu zori ezin dugula irakurri, erre diferente bat delako, ez delako besteak bezalakoa. Ze izan daiteke hori? Hori izan daiteken gure hipotesia eta arrazoizkoena ematen duena da erre asperenduna izatea. Bere garaian oso zabalduta zegoena eta gaur egun Siberuan bakarrik geratzen dena. Erho, arhan eta horrelako hitzetan. Beraz, hor proposatzen duguna da zori izatea, ez zori, baizik eta zorhi, erre asperendun batekin. Eta hiztegira jotzen badugu ikusiko dugu, badela zorhi aldaera, ez zori zorte esanaiarekin, baizik eta zori heldutasun esanaiarekin. Eta hori Leizarragan dago, eta Siberuan oraindik badago, eta oskorri ostatuko neskatsaren koplak deitzen den kantan ere, agian gogoan izango dute batzuk, hartoak dira zoritu, sagarrondoak gorritu, nola esaten duen. Esanai hori zori, heldu, umotu esanaiarekin. Hori Joakin Gorrotxategik bere zorte adieran bidetik joan da, gero lakarrak esan dio ezetz, beste arrazoi batzurengatik, zorioneko esaldi hori edo espresio hori larramendikin hasten dela, hori baino lehenago ez zegoela, eta lakarrak ere zori, heldutasun esanai aldeen alde, esanai horren alde egiten du abenduan atera zuten argitalpenean.
denekebe. Denekebe. Zer esan nahi dut denekebe? Aitatu genuen bezala, hemen dagoenak esan nahi du. Kebe, erronkarieraz hemen esan nahi du. Erronkarirako aldaera da. Siberuan bada jebe, eta erronkarin bada kebe. Hiztegian ez dator, baina hori hiztegiaren hutsa da. Zeren dokumentatuta dago. Mendigatxak azkueri idatzi zizkion gutunetan. Kebe da hemen. Eta hiztegian egon behar luke, ez badago ere. Eta geratzen zaigu, beraz, kebe, heldutasun ona ukan beza, hemen denak, hemen dagoenak. Denak diogunean, beti etxeko euskara dugu denok erreferentzia, eta denak diogunean guztiak, pentsatzen dugu aurreneko gauza, baina denak guztiak adierazteko, euskara modernoa da, ez dakit 200-300 urte edo izan ditzake, hori aztertuta dago. Orduan ez da hemen guztiak, hemengo guztiak ez du esan nahi. Esan nahi du hemen denak, hemen dagoenak. Baina ez du esaten hemen denak, esaten du denak hemen. Eta, bueno, hor ez du oso naturala ematen, ez da? Hemen denak, naturalago da denak hemen baino. Baina hor pentsatu behar dugu, hemen denak iberieraz ezin dela idatzi. Iberieraz K bat bukaeran ezin delako idatzi. Iberierak dauzka signoak esateko K, ke, ki, ko eta ku. Baina ak esateko ezin da idatzi. Ek ezin da idatzi. Beraz, horrek esplika lezake hain naturala ez den orden hau esaldian azaltzea. Eta kebe denak azaldu beharren denakebe edo denekebe azaltzea. Oraingoan, hirugarrenari heldu ordez, laugarrenari helduko diogu. Hirugarrena azkeneako baztertu dautziko dugu, arrazoi simple batengatik. Laugarrena interpretatzeko, laugarrena da ezeakari eraugon, laugarrena interpretatzeko bide estua da, ez daude aukera asko, aukera pare bat besterik ez dago, beraz lana errazagoa da. Eta hirugarrena interpretatzeko, alegia ekiratere otxirtan, 11 aukera daude, eta zailagoa da. Beraz, bidea estutuz joango gara, enbutuan bezala, eta laugarrenari helduko diogu orain. Ezeakari eraugon, euskeraz horren moduko bi esaldi mota daude. Aurrena esan behar dugu ezezkoaren forma arkaikoa dela, horrik kontsentsua dago komunitate filologiko osoan. Uste dugu dela ezezkoaren guk gaur ez esaten diogun horren forma arkaikoa. Beraz, ezeakari eraugon euskeraz bi gauza izan daitezke edo bi esaldi mota izan daitezke. Bata izan daiteke ez amari erantzun modukoa, alegia datibo bat eta gero aditz bat, ezeakari eraugon, ez amari erantzun, eta bestea izan daiteke bi aditz, bata bestearen kontrakoa. Esate baterako, ez jaiki, etzan. Ezeakari eraugon. Bietako bat, ez dago, euskararen ikuspuntutik ez dago beste esanai posiblerik. Eta, hiztegira jota, berehala aurkitzen dugu, hiztegian ez datozela, baino bi hitz oso antzeko eta eratorriak izan daitezkeen bi hitz baditugula, hain zuzen ere bata bestearen kontrakoa direnak. Eta beraz, hemen bilagabiltzan esanai horretan oso ondo sartuko liratekeenak. Bata da akari. Akari ez dator hiztegian, baina akartu bai. Esan behar dugu, akartu ez dela posible erromatarren aurretik, irulegiko eskuaren garaian, akartu bezalako aditz bat ez da posible. Zergatik tu hori latinetik datorrelako. Orduan, akari izan daiteke gaurko akarturen forma zaharra. Aditz mordo bat daukagu, euskeraz oraindik, bi formak zaharra eta berria gorde dutenak. Atzari, atzartu, itzuri, itzurtu, itzali, itzaldu, garaibateko i bukaera eta gero tu bukaera hori biak gorde dituenak. Beraz, akartu
esanahia adierazteko akari izan zitekeela erromatarren aurreko garai batean, ez dauka batere misteriorik, ez da batere behartua, oso posible da. Eta batez ere, indarra hartzen du, ikusten baldin badugu, eraugon aditzarentzat ze proposamena dugun. Eraugon aditza ez dugu hiztegian orotarikoan aurkituko, bai ordea eragon. Eta eragon aditza zer da, naiz eta berriz ere esan behar dugun orotarikoak trakets xamar definitu duela, eragon aditza da divertitu. Beraz, ezeakari eraugon, gaurko hiztegian datorren euskeran esan daiteke ez akartu eragon. Ta esan nahi du ez asarretu divertitu. Eta beraz esan nahi aldetik erabate koherentea gertatze zaigu. Zer da ekiratere Otxirtan? Esan beharra dago, lehen abisatu dugu, azkenerako utzi dugula multzo hau, benetan hiztegiarekin eta konparaketak egiterakoan multzorik arriskutsuena delako. Ez da gauzak ez daude beste multzoetan bezain argi. Horregatikan azkenerako utzi dugu eta honi ekitera iritsi gara testu inguruz ondo hornituta. Ja badakigu eta seguru dakigu heldutasuna eskatzen dela, ez asarretzea eskatzen dela, divertitzea eskatzen dela, bertan daudenei. Eta orduan hori guztiekin proposa dezakegu bestela bere hutsean agian ezingo genukeena edo arriskutsueki izango litzatekeena. Ekiratere Otxirtan. Ekiratere hor daukagu ere hori, eta horrek oso ondo ematen du genitibo arkaikorako espero denarekin. Guk gaur esaten dugu Jose Antonioren etxea. Ez dugu esaten Jose Antoniore etxea. Baina garai batean, oraindik nire esaten dugun bezala, ez niren, nire, zure esaten dugu. Eta garai batean, eta dokumentatuta dago, hortire semea esaten da, ez hortiren semea. Orduan badago nahiko zantzu, eta nahiko kontsensua badago, genitibo zarra eneri gabea dela. Beraz, ekiratere, genitibo bat baldin badugu, hor izango genduke ekirate izena, pertsona baten izena. Eta ekirate, biztan da, toponimo baten itxura duela, azkarate edo argarate izan daiteken bezala. Eta izan ere, bertara joan da eta toponimoen datu basearen begiratuta, ekirate ez dago, baina badago ekiraso. Beraz, ekira erro hori, berbera, ekiraso eta ekiratentzat badago. Eta, hain zuzen ere, Irulegitik 30 kilometrotara dago, Aezkoan. Beraz, segurua ez da, baina jodezakegu pertsona izen baten aurrean gaudela, eta izen toponimiko baten aurrean, gaur egundaino euskal tradizioa eta usadioa izan den moduan. Beraz, ekiratere Otxirtan, ekirateren Otxirtan. Zer da Otxirtan? Hau ere hiztegian ez dugu. Eta Otxirtan denik ere hasieran ezin genezake esan. Hor dagoen signo horrek ez dakigulako zer esan nahi duen eta hots bat baino gehiago adierazi lezakeelako. Baina Otxirtan aukeratzeak badu bere arrazoia. Eta da, metatesi baten bidez, metatesia da hitzak eta letrak dantzatzeko joera, bage, gabe bihurtzen duena, edo irudi bihurtzen duena, horrelako letra saltoak oso ohikoak dira, metatesi deitzen dira, eta Otxirtan metatesi bat eginez horristan bihurtzen digu, eta horritxa bada zerbait.
bada zerbait, eta gainera ez da edo zer gauza. Da gure eskuaren, gure testu inguru horretan bikain ahokatzen den zerbait. Horritxa da banketea. Eta hor daukagu Siberuan, hoien artek aipatzen digu, horritx hitza bankete bezala, hiztegian dator, gure zorioneko hiztegian dugu horritx. Eta erronkarin horritx hori bihurtzen da urritx. Bueno, horritx da 16. mendeko erreferentzi bat. Urritx da 19. mendekoa mendigatxarena. Eta urritx da bankete bat erronkarin baitare. Baino ez nola nahiko banketea, baizik eta asarre dauden auzokideek pakeak egin ditzaten antolatzen dan banketea. Urritx horretan parte hartzen dutenak, asarre dauden auzokideak alkarrekin bazkalduta gero urriskide sortzen dira. Hori da erronkarin gorde den hitza, adiskide esango bagendu bezala. Urritxa batera egin dutenak. Beraz, hortikan datorkigu batez ere esanaiaren aldetik eta proposatu dugun hau hain bikain ahokatzen dalako orain arte ikusi dugun guztian. Heldutasuna eskatzen da bertan dagoenari, eskatzen da ez asarretzea, eskatzen da divertitzea, ez liskartzea eta ondo pasatzea, nun ekiratek, etxeko jaunak edo andreak ematen dituen banketetan. Baino ez nola nahiko banketetan gainea, pakeak egiteko antolatzen diren bankete berezi horietan. Beraz, heldutasuna eskatzea, ez asarretzea eta divertitzea eskatzea oso egokia da, ezin egokiago dela esango genduke, eta gehiago oraindik gogorarazten badugu Burniaroan gaudela eta jendea armatua dabilela, bere ezpata gerrian, denbora guztian oso liskartsua dela, oso odolberoa dela, eta beraz, pentsa daiteke, pakeak egiteko aurrez asarre dauden jendearen artean, bildur pixkat izan zitekeela, ez zirela behar bezala portatuko, eta beraz, abisua beharrezko baino beharrezkoago da. Horren bestez, Irulegiko eskuan dugun testua, bere ordenean irakurrita, berriro esango dugu, zori on ekun denekebe, ekiratere otxirtan, ezeakari eraugon. Gaurko euskara estandarrean izango litzatekeena, heldutasun ona ukan hemen denak, hemen dagoenak. Ekirateren banketetan ez asarretu, ondo pasa. Euskal Herri osoan ez dugu urriskideen ohitura hori erronkarin bakarrik ezagutzen dugu badela, eta ohitura galanta, ohitura ederra, pakeak egiteko, baina besteok ere hitz hori gorde ez badu gure, toki guztietan gorde da arazoak eta liskarrak eta ezin ikusiak mai baten inguruan bazkari eder batekin konpontzen direla.